hasi daitekeen horrelako gai sakon bat hainbeste aztertzen. Hau da, nondik hasi behar da? Bai, Nafarroko Artxibo Orokorra Iruñan dago, ez dakit ezagutzen duzuten, eta bai, urte asko basan dituen hor, tesia hasi nuenean, hor 2004 urtean uste dut izan zela, eta 4 urte eman dituen hor ikertzen, gero datu batzuk emanen dizkizuet emakumei buruz, eta bai, iturriak judizialak dira, batez ere auziak izan ziren, bai, korte nagusian, eta kontseilu errealan agertzen ziren auziak, bai zibilak, eta milaka auzi irakurren dituen, transkribitu egundaka, eta guztietan emakumeak protagonista. Orduan, hortik hasi zen, pixka bat, esan duzun bezala, tesia alargunei buruz egin nuen, Nafarroko alargunei buruz 16. 17. mendean, eta tesia amaituta, 2010 urtean, handik berehala hasi ziren konkistaren inguruko 500. urte mugaren arira, hainbat jardunaldi, liburu, artikulu, baina hori aipatzen dut, ez? Beti oso begirada androzentrikoarekin. Eta nik beti aldarrikatu dut historiografia feministaren beharra. Hau da, eta adibide gisa, niri Gerda Lernerrek jartzen duen adibidea asko gustatzen zait, askotan historiografia tradizionalak egin duen begirada, atzera begira, izan da, atentzioa edo arreta jarri, gizonezkoak protagonistak izan diren eremu horietan. Eta askotan emakume hori esan zaigu, ez garela izan historiaren protagonistak. Nik esate dut itzaleko protagonistak izan garela, eta ez garela protagonistak izan agian gizonezkoak protagonistak izan diren eremu horietan. Eta Gerda Lernerrek esaten du emakumeen presentzia historian aintzat ez hartzea, edo gutxi estea, genero indarkeriarako beste modu bat ere dela, ez? Azkenean, eraikitzen dugulako, emakumeok eraikitzen dugulako gure kontzientzia pentsatuz, ez garela protagonistak izan, ez dugula garrantzirik izan, ez dugula historiarik egin. Eta hau litzateke, esatea bezala antzeslan bat ikusten dugunean, garrantzia daukatela bakarrik aktore eta aktoresek egiten duten lana, ez? Ohartu gabe, lan hori egin ahal izateko, badaudela beste batzuk, gidoi hori idatzi dutenak, jantzi horiek ekoiztu dituztenak, argiak jartzen dituztenak, aurretik aktore eta aktoresei jaten eman dieten horiek, eta bar, ez? Eta antzeslana guzti hori dela. Emakumeen historiaren kasuan berdin. Eta hori tesia amaitu eta 2 urtetara booma sortu zenean konkistaren inguruan, oso ikerketak beti ziren ikuspuntu militarretik, instituzionaletik, gure soberaniaren ikuspuntutik, ere oso garrantzitsuak iruditzen zaizkianak, baina nire galdera zen, eta emakumeak zer, ez? Gizonen izen asko agertzen ziren, erregina batzuen izenak ere, baina emakume arrunten izenak ez. Orduan, liburua hortik sortu zen behar hau, ez? Hortik hain zuzen ere, eitzaleko protagonistea horiei argia ematea, eta entzaiu moduan planteatu nuen ere, 1512 urte hori abiapuntu harturik ikustea zenolako adoktrinamendua jaso egin dugun historian zehar, gaur egunera arte, naiz eta, liburuan batez ere, 16. eta 17. mendeetan zentratzen da izen. Eta, zure liburuan, aipatzen duzu, historian zehar, nola gizarte ezberdinek defendatzen dute, emakumeak dira, gaitz guztien jatorria edo errudurak, ez da? Orain daukat galdera zain bat, eta da, noiz sortu zen, ideia hau. Hori alde batetik eta beste aldetik, eta gizarte guztia patriarkala dira? Bai, emakumearen maltzurkeriaren mitoaz, egia da esate duzun bezala, gizarte guztietan eta are guztietan mito horri buruz hitz egiten dela. Adibidez, 2 adibide ekarri dizkizuet. Sokrates, ez? Pentsalari oso ilustrea. Esaten zuen emakume guztiak, emakumea gaitz guztien iturria dela, esaten zuen. Edo Pitagorasek, ez? Bada ordena, argia eta gizona sortu zituen printzipio on bat,
eta kaosa, iluntasuna eta emakumea sortu zituen printzipio txar bat. Orduan, hori errepikatzen da horrelako sinismenak historian zehar eta gizarte ezberdinetan. Eta nik ere galdera hori egiten nion nire buruari, badakigu gizarte sistema patriarkal batetan bizi garela, eta baina nondik eta noiztik, ez? Eta bestelakorik existitu alda. Bueno, existitu direla badakigu, 7.000, 5.000 urte Kristo aurretik, kultura matristikoak edo matrizlinealak deitzen dira, eta, bueno, ez nahaztu matriarkatuarekin, horri buruz nahi bazute gero, eta euskal matriarkatuaren mitoari buruz ere hitz egin dezakegu, liburuan horri pixkat kaina sartzen diot. Baina, bueno, kultura matristikoak edo matrizlinealak ziren, hauek ehiztariak ziren gehien bat, protonekazaritzailea erabiltzen zuten, biltzaileak, arresirik gabeko herrietan bizi zirela badakigu, arkeologoek datu horiek ematen digute. Hau da, egiten dituzten indusketetan ikusten dute, herri horiek ez zeukatela arresirik. Ziurrenik ere, ez direlako oso gizarte gudazaleak, ez dituztelako besteak ere etxai bezala pertsibitzen. Beraien hilerrietan ez da ezberdintasun jerarkikorik ikusten hildakoen artean, ez? Gainera, erosten zituzten armari gabe. Eta hori ere, esaten digu, ez direla oso gerrazaleak, ez? Edo gerrak edo gudak ez duela horrenbesteko garrantzirik gizarte horretan. Eta gainera, bereak landatzen zituzten lurraldeak, landak ez zeuden banatutak. Hau da, modu komunal batetan, lantzen zituzten lur horiek. Kultura horietan ere oso ezagunak dira, ezagutuko dituzute horrelako figuratxoak, ez? Azkenean islatzen dutena da, ama lurrari egiten zioten kultua. Naturarekiko maitasuna eta errespetua, hau da, naturaren parte sentitzen ziren, ez zuten pertsibitzen natura beraiek esplotatu beharreko zerbait, baizik eta beraiek ere parte, natura horren parte ziren. Eta, bueno, femeninoari edo, femeninoa gore ipatzen zuten, bizitza sortzeko gaitasun horrengatik edo, ez? Orduan, zer gertatzen da, ze badakigu gizarte hauek existitu izan zirenak, patriarkalak ez zirenak, orduan zer gertatzen da. Bueno, gomendatzen dizuet, naiz eta nire liburuari buruz hitz egitera etorri nahi zen, esaten zuen bezala, Gerda Lernerren patriarkatuaren sorrera, Katakrakek argitaratuta, oso gomendagarria da, guztia ulertzeko. Berak azaltzen du nola sortzen da patriarkatuta edo ze kontestuan, zer gertatzen da orokorrean munduan, gainean sistema oso globala izan zelako, zer gertatzen da. Bueno, berak azaltzen du momentu batetan biziraupen krisi bat egon zela, ustatxarren eta lehen behar horiek asetzeko krisi bat egon zela, eta azkenean gutxiago zeukaten ez, tribuen arteko gudak hasi ziren, ez? Hori eskuratzeko lehen beharreko kontu horiek. Eta nolabait ere, gerrak indarra hartzen duen bitartean, tribuen artean, gizon militarren boterearen igotzea ere ematen da garai horretan. Hau da, gizon militarrek prestigioa hartzen dute. Garrantzia ematen zaion heinean gerrari. Horrekin batera, ere aldaketa bat ematen da matrilokaltasunetik patrilokaltasunera. Honek zer esan nahi du. Leheno tribuetan eskontzen zirenean, tribu bateko gizona, emakumearen tribura etortzen zen, hori gure euskararen astarnetan hori ikusi daiteke ere, oraindik horren astarna, ez? Orduan gizonezkoak ziren tribuetara, emakumearen tribura etortzen zirenak eskontzera, edo bikotea egitera. Aldaketa ematen da eta patrilokaltasunera pasatzen dira garai horretan. Horrek esan nahi du, emakumeak direla, gizonaren tribura baten direnak eskontzera, edo bikotea egitera. Azkenean zer gertatzen ari da, biziraupen krisi honen aurrean, ohartzen dira, aukera gehien duen tribua aurrera egiteko izanen dela emakume gehien dituena. Ze azkenean emakumeek daukate ugalketa gaitasuna, eta tribu baten biziraupena ziurtatuko da batez ere aur gehiago baldin badituzte. Orduan, emakumeen ugalketa gaitasun hori merkatu ondasun bat bihurtuko da.
Momentu honetan sortzen da jabetza pribatuaren kontzeptu hori. Eta Gerda Lernerrek asaltzen digu jabetza pribatuaren lehenengo kontzeptua gure emakumen erreprodukzio gaitasun hori izanen dela. Horrekin komertziatuko dute. Bai, badakigu ere adibidez esklabutza momentu honetan sortzen dena, eta lehen esklabuak, gerra baten ondoren, beste tribua garaitu ondoren, esklabuak gizonezkoak hil egiten ziren, eta emakumeak esklabu moduan hartzen zituzten. Emakumeak eta haurrak noski. Orduan, hau ematen da aldaketa hau. Aldi berean, nekazaritzaren sorreraren aurrean gaude. Hau da, paleolitikotik, garai paleolitiko batetan gaude, eta orain neolitikora pasako gara. Transizio horretan gaude. Nekazaritzaren iraultzarekin. Badakizute nekazaritza munduan barna momentu historiko ezberdinetan sortzen dela, hor duzute, baina, bueno, azkenean iraultza hori orokorra da eta badoa zabaltzen munduan zehar, ez? Hemen, adibidez, Europa mailan. Baina, bueno, badakigu, erreka haundi hoien inguruan, Nilo, Tigris, Indo, horrelako erreken inguruan, nekazaritzaren iraultza honekin, hasiko direla lehenengo gizarte populazio biztanleri aldetik gainera handiak jerarkizatzen eta antolatzen. Jerarkiak sortuko dira. Esklabuak, momentu honetan sortzen diren bezala, jerarkian behan daudenak esklabuak izanen dira, emakumeak hain zuzen ere, kasu horretan, eta goian egonen direnak, esaten izkizuen gizon militar horiek, ez? Eta estedentea ere, estedentea sortuko da lehenengo aldiz historian, ez? Nekezaritzaren iraultza honekin, izanen dute lehen aldiz ere, behar dutena baino gehiago produkzioa igoko da. Orduan beste aurrekoa edo aurreko tribua etxai bezala pertsibituko dute. Orduan hor ere aldaketa bat ematen da. Garai honetan ere noski ematen da pentsamentu abstraktuaren garapen handiago bat gizartean, ez? Sortzen da momentu honetan idazkera, matematikak, beti ere komertzioarekin oso lotutako kontuak. Bai, idazkerak uniformea badakigu zela zenbat usta produzitzen zuten eta bar. Eta gero ere ikusten dugu, esan dizuedan bezala, arkeologoek ikusten duten bezala, lehenengo matristiko, kultura matristiko horietan, herriek ez zeukatela esirik, garai honetan sortuko dira. Ikusiko dituzten nola fortifikatzen diren herri horiek, eta esiak badituzten. Bada gizarte bat oso gerrazalea edo gerran bizi dena eta bestea etxai bezala pertsibitzen duena. Pentsamentu abstraktu horrekin batera ere sortuko da lehen aldiz emakume eta gizonen arteko dikotomia hori, ez? Esan dizuetan bezala aurreko kulturetan naturarekiko zegoen atxikimendu hori edo, bueno, parte sentitzen ziren, gizakia naturaren parte sentitzen zen, momentu honetan ja horrekin apurtuko dute eta ja natura esplotatzeko modu bat bezala ikusiko dute eta dikotomia hau sortuko da, lotuko dute natura eta amalurra kontu femeninoekin, emakumeekin, eta aldiz hasiko dira izarrei begira, pentsamendu abstraktuarekin, arrazonatzeko gaitasunarekin, razionalismoarekin, izarrei begira eta eguzkiari begira. Eta jaungoikoak pasako dira hori amalurra izatetik eguzkia izarrak izatera. Eguzkiak eta izarrak fidagarriak direlako, razionalagoak direlako, neurtu daitezke, kontrolatu daitezke, berriz amalurra ez da kontrolagarria, ez? Telurikoa edo mugitzen da eta ez da fidagarria. Orduan lotura hori eginen dute. Balio femeninoak, amalurrarekin lotzen direnak, gorputzarekin lotzen direnak, ez dira fidagarriak, berriz gizonezkoa, arrazoiatzeko pentsamenduarekin lotzen den hori, fidagarria da, ez? Izarrak eta eguzkia fidagarriak diren bezala. Orduan, gizarte bakoitzak, momentu historiko ezberdinetan, sortuko du bere gaitzen iturriaren mitoa, ez? Grekoek eginen dute adibidez Pandoraren mitoarekin. Badakizute nola Zeusi lapurtu zion sua eta orduan zigortuko ditu, gizakiak zigortuko ditu Pandora bidaliz, eta Pandorak ekarriko ditu bere kutxa horretan gizartearen gaitz guzti horiek, ez? Orduan, emakume baten eskutik,
etorriko dira gaitzak. Gero, kristautasunak eginen duen ambito honekin da, buelta, adibidez, Pablok Timoteori bidalitako lehenengo guturan esaten du, ez diotuzten emakumeari irakaskuntza praktikatzen, ez da gizonarekiko autoritatea lortzen ere, isilik egon behar du, Adan lehentasunean ezia osortua izan baitzen. San Agustinek, pixkat beranduago esanen du, emakumeak eta seme alabek gizonen menpe egotea. Hor adierazten baita justizia araua. Arrazoia ahulena indartsuenari zerbitzatzea. Hau, gizarte patriarkalak eginen duena da, teoria hau da, emakumeak ahulagoak garela eta ahulagoak garenez gizonen menpe egon garela justifikatzeko, emanen ditu azalpen beti, oso ezberdinak, baina baita ere biologistak. Gaur egun ere oraindik ematen direnak. Pentsa, orain dela egun batzuk, zientzialari batek azaldu zuen eta aprobatu zuen gizon eta emakumeen arteko burmuina ez dela ezberdina esan hori zaigun bezala mendeetan zehar, eta orain dela hamarkada bat arte hori esaten zitzaigunez, burmuin ezberdinak ditugula eta horregatik gaitasun ezberdinak ditugula. Hau ere, arrazoi biologista hau historian zehar eman izan da. Adibidez, 16. mendean asaltzen zen. Denok garela pasionalak, ez? Bai gizon eta emakumeak. Baina jaungoikoak gizonari arrazoitzeko gaitasuna eman ziola eta horri esker bere pasioak kontrolatu zitzazkela. Baina emakumeak tontoagoak garenez, ez daukagunez pentsatzeko gaitasunik, ezin ditzazkegu gure pasioak kontrolatu, eta orduan horregatik gara tentagarriak eta gizonezkoek bekatzen badute gure erruaren gatik da, ez? Eta dira, Juan Luis Vives, 16. mendeko pentsalari espainol batek, esaten zuen eta saltzen zuen zergatia. Zergatik garen ahulagoak edo tontoagoak. Eta berak esaten zuen, emakumeak bere sabelean gizonaren hasia jasotzen zuenean, bero nahiko balin bazuen, orduan sortzen zen gizontxo bat. Baina emakumearen sabela hotz balin bazegoen, orduan neskatxo bat sortzen zen. Eta berak esaten zuen, que por defecto de calor vivo, la mujer es más imbécil por naturaleza, menor en seriedad, más caduca, miedosa, por lo que ha de ocuparse en el cuidado de pequeños negocios. Da, gizarte patriarkalaren diskurtsoa. Gazteleraz esaten den bezala, nos falta un hervor, ez? Ez dugu bero nahikorik izan sabelean eta gure burmuina ez da behar bezala garatu. Hori da, esanen zaiguna orduan. Ahulagoak garenez, tontoagoak garenez, arriskutsuagoak ere gara. Ez ditzazkegulako kontrolatu gure pasioak, eta horregatik, eta hori da, gizarte patriarkalaren justifikazio bat, gizonen menpe egon behar gara. Bestela sistema kolokan jarri dezakegu. Orduan beti egon behar gara, edo gure aitaren menpe, anaien menpe, edo ja senarraren menpe eskontzen garenean, ez? Eta hor literatura badakigu horrelako emakume fen fatal bezalako emakumez beteta dagoela, ez? Circe, Kleopatra, horrelako emakumeak. Eta, historian zehar, hau da eman dena, ez? Grekoek greko-latinoek bazeukaten Atenea, eginen dena da, eskainiko zaigu, gu tentagarria garenez, eta batez ere arriskutsua garenez, zer eginen du sistemak. Eskainiko zaigu ideal bat. Esanen zaigu, zuek gaizki zaudete, txarrak zarete ja sortzez, orduan saiatu bat zarete salvazioa lortzen. Eta horretarako eskainiko dizuegu eredu ideal bat. Eta gizarte bakoitzak berdin dio kristaua edo prekristaua izan, eskainiko dizkigu emakumeen ideal hauek. Atenea izan daiteke, edo kristautasunak noski Ama Virginia, gero falangeak berreskuratuko duen eredua. Zure liburuan, batez ere, hitz egiten duzu 16. mendeari buruz. Orduan izan zen Nafar erresumaren konkista. Zer garrantzi izan zuen mende horrek patriarkatuaren erorketan? Bai, hain zuzen ere, hori da, referentzia moduan 1512. urtea hartu nuen, baina egia da, guretzat garrantzitsua dela herri bezala, gure subiranotasunaren ikuspegitik, baina baita ere 16. mendea funtsezkoa da ulertzeko patriarkatua nola errotzen den
garai horretan, eta nola eragiten digun emakume hori gero, ez, datozen mendeetan. Bueno, bakizuten bezala, 1912 urtean Albako dukea Iruñan sartzen da, eta urtez iraun zuen konkista izan zen, hain zuzen ere aurten ospatzen ari gara Noango bataila, orduan 10 urtez oraindik jarraitu zuen. Eta ze kontestuan eman zen konkista hori, zer gertatzen ari zen munduan, mundua oso ikuspuntu eurozentriko batetik, Europa zen mundua guretzat garai horretan. 16. mendea krisi mende bat izan zen, krisi demografiko baten mendea. Oso, hainbat arrazoiengatik ustatxarrak eman ziren garai horretan, lehen esan ikusigun bezala, ez, neolitikoaren sorreran biziraupen krisi bat ematen den bezala, hemen ere berriro ere, krisi bat ematen da, eta, garestitzen dira, elikagaia garestitzen dira, oso garai gogorra da, eta zuek ideia bat hartzeko, Europako zonalde batzuk, beraien biztanleriaren herena galtzera iritsi ziren. Europak ez zuen horrelako krisirik ezagutzen, peste beltzatik, ez. Orduan, zer gertatzen da 16. mende honetan? Jaiotzen kontua, jaiotze tasa hori estatu kontu bihurtzen dela. Garai honetan pentsatu behar duzute ere, transizio mende batetan gaudela, eta momentu honetan estadu modernoa sortzen dela. Gaur egun ezagutzen ditugun, Europan ezagutzen ditugun, estadu moderno gehienak 16. mendean sortzen dira, ez? Eta aldi berean, momentu honetan, sistema ekonomiko berri bat ere sortzen ari da, kapitalismoa. Orduan, estatu moderno horrentzat eta kapitalismoa bere sistema ekonomikoarentzat oso larria zen krisi demografiko hori. Orduan, jaiotzen kontua estatu kontu bat bihurtuko da. Eta horregatik ezituko zaigu emakume hori esanez gure betebehar nagusia gizartearentzat amatasuna dela. Aurrak ekartzea gizartearentzat, kristau berriak ekartzea eta eskulan berria, sistema kapitalista horrentzat eskulan berria ematea. Hainbat eremutan gertatuko da hau, ez? Hau da, 16. mendea da, korronte ideologiko berri baten sorrera, aro konfesionala deitzen zaio, ze momentu honetan estatua eta elizak bat egiten dute. Eta esan bezala, erdi arotik aro modernorako transizio horretan gaude. Erdi aroan boterea jauntxoen eskuetan baldin zegoen, eta sakabanatuta baldin zegoen, orain sortzen ari den estatu moderno honek nahi duena da boterea zentralizatu. Bai potere ekonomikoa, erlijiosoa, militarra, orain sortzen da violentziaren monopolioa hori, estatuaren eskutik, ejertzitu profesionalak sortzen dira momentu honetan, dena lege berriak, hau da, erresuma batentzat lege berdin bat, hizkuntza berdin bat, erlijio berdin bat, ez, garai honetan sortzen diren kontuak dira. Eta estatu moderno horrek ulertzen du familia bakoitzan, eta horretan oinarrituko da, gizartea disiplinatzeko oinarrituko da batez ere familian. Ulertzen duelako familia bakoitza estatu txiki bat bezala dela. Eta estatu txiki horrek ongi funtzionatzeko bakoitzak oso argi izan behar duela eta bete behar du bere rola. Orain indartuko da pater familiaren figura hori, eta emakume hori ezituko zaigu eta esanen zaigu gure rola batez ere izan behar duela zaintza. Beraz, baztertuak izanen gara eremu publikotik, eta esanen zaigu gure eremua batez ere, eremu pribatua izan behar duela. Zaintza eta amatasuna, ez? Horrek, estatu txiki horrek ongi funtzionatzen badu, estatu handiak ongi funtzionatuko du. Orduan, tresna ezberdinen bidez gizartea disiplinatuko dute. Baina disiplinatuko dituzte ez bakarri jokabide publikoak, oda kalean egiten dena, baizik eta etxean egiten dena baita ere. Ez, eta estatua eta erakundeak erabiliko dituzte legeak eta gizarte horren inposaketa. Eliza noski moraltasuna kristauaren bidez. Eta komunitatea ere bizikidetza interesatzen zaion heinean eta sortzen ari den status quo hori mantentzea nahi duen heinean, bidetik ateratzen diren guztiak zigortuko ditu. Orduan, disiplinamendu hori bereziki bortitza izanen da emakumeen kasuan. Garai horretako emakumearen inguruko ideala zein zen? Bai, horri buruz bai, egin nahi nizuen bai. Bai, esan bezala 16. mende honetan ematen den aldaketa horrekin,
beharrezkoa da orduan ideal bat, ez? Emakumearen inguruko ideal bat. Esan dizuedan bezala hasieran edo lehenago, zein izanen da lehenengo modua gu disiplinatzeko, ideal bat eskaini, hau da, zuen papera zein den, emakumeen papera zein den argi izan behar duzute, eta orduan horretarako estatuak eskainiko digu ideal bat, bai? Eta ideal hori oinarrituko da batez ere kastitatean. Kastitatea izanen du, hau da jokabide sexuala, izanen du bere oinarria. Hau da, neska ezkongabe baten irudia, Nafarroko iparraldean eta Gipuzkoan horrelakoak ziren neska ezkongabeak. Ikusten duzuten bezala, egiten zuena zen burua hilea moztu, tonsuratu, fraileek egiten zuten bezala ere, eta gero hemengo hilea ere luze utzi. Judutar ortodoxoek ere egiten duten bezala, pixkat hori beraien kastitatea eta jaungoikoarekin zeukaten harreman zuzen horren isla izateko, ez? Kastitatean oinarritzen zen, hau da jokabide sexualean oinarritzen zen emakumeen ohorea. Baina ez bakarrik emakumeen ohorea, baita ere beraien familia guztiaren, beraien senarra eta aiten ohorea ere. Eta garai horretan ez, eta ohorea zerbait oso abstraktua iruditzen altzaigun, hau da bakoitzak duen izen ona, garai horretan izen onaren arabera lana izanen zenuen, onartua izanen zinen zure herri txiki horretan, eta bar, ez? Orduan hori, pertsonala eta familiarra emakumearen jokabide sexualean oinarrituta zegoen, eta kastitatea, hau da jokabide sexuala baldin bazen ideal horren lehenengo oinarria, beste zutabea izanen zen amatasuna. Esan bezala amatasuna estatu kontu bat bihurtzen da. Eta esanen zaigu emakumeoi gure betebehar nagusia, gizartearekiko dugun betebehar nagusi eta bakarra, de hecho, esaten zuten ja emakume bat menopausiara iristen zenean ja ez zeukala zentzurik edo ez dela baliagarria gizartearentzat. Orduan, amatasuna da, ez? Amak dira balio eta identitateen iturri. Adibide bat ere honen adibidea, esaten zen garai horretan, esnearen bidez transmititzen zirela balio bai baikor, bai ezkorrak. Hau da, ama bat sorgina baldin bazen, adibidez, transmitituko ziola sorginkeria bere alabari, esnearen bidez, esate baterako. Orduan, zein izanen da eredua eskainiko zaigun batez ere mundu katolikoa, eta batez ere Trentoren ondoren, ez? Ama Virginian batzen direlako ideal horren bi zutabeak, bi oinarriak, bai? Kastitatea, Virginia zelako, eta amatasuna ama zelako, noski. Garaiko emakumeek bere ganatuko dute diskurtso hau, bere ganatuko dute, ez daukatenean beste irtenbiderik noski, eta badakite ze irudi den eman behar dutena gizartearen aurrean izenun bat edukitzeko. Adibidez, Maria de Lintxeta lehitzan, esan zuten, bere eskontzatik kanpoko harreman sexualak zituena. Berak auzitegiaren aurrean egin duen bere buruaren defentsa izanen da esaten, que es mujer honrada y principal, de buenas partes, bien nacida, quieta y pacífica, apartada de ruidos y pesadumbres, buena cristiana, temerosa de Dios nuestro Señor y de su conciencia, sin que de ella se haya oído ni entendido jamás, casada ni viuda, otra cosa. Ideal horren kastitatea eta amatasunaz gain, garrantzitsua zen ere apaltasuna. Emakume apalak izatea, umilak izatea, isilak izatea, iztunak baldin baziren emakumeak esaten zitzaien ez zutela inor aurkituko beraiekin eskondu nahi zuen inor izateko. Nik auziak aurkitu ditut hori Nafarroko Artxibo Orokorrean non salatzen dute emakume bat iztunegia izateagatik, adibidez, etxetik kanpo gehiegi hitz egiten zuelako, eta ez delako etxean gelditzen, otoi egiten eta amiztara joaten, eta bere semea jaintzen, ez? Horrelako balioak, ez, sartzen zitzaizkigun, ez, apaltasuna, isiltasuna, kastitatea. Hori da idealaren oinarria, ditzateke. Eta gure emakumeek bat egiten zuten ideal horrekin? Bueno, batzutan bai, azkenean beraien bizitza horren arabera, ez, epaitzen zelako, ez, orduan alabearrez. Baina egia da, eta hasieran esan dizuet urteak eman dituela auzitegietan, eta aurkitu nituen emakumeen perfilak,
ez zuten askotan bat egiten hori, ideal horrekin, ez? Emakumea apal, kasta eta ideal horrekin ez zuten bat egiten. Orduan, nire galdera zen, edo liburuan planteatzen dudan galdera, da napar emakumeen kasuan, emakume goberna ezinak izan ziren edo ez, ez? Eta egia da, hori, Nafarroako Artxibo Orokorrean, emakumeak portzentai altu batetan protagonistak izan zirela. Eta protagonistak dira milaka auzietan. Nik zehazki alargunen kasua ikertu nuen, lehenengo alargunak beraien izenean, auzitegien aurrean, beraien burua defendatu dezaketelako. Eta gainera, iturrietan emakumeak beti agertzen garelako, gertuen dugun gizonarekin dugun harremanaren arabera. Orduan, agertuko gara, como esposade o viudade, beti horrela, ez? Bestela ez gara gertzen. Orduan, emakumeak, kasu honetan hori alargunak, zuek hori ideia bat, edo pixkat irudikatzeko, 16. eta 17. mendean, Nafarroako Artxibo Orokorrean baditugu 150.000 auzi katalogatutak daudenak, eta zu eskatu, nahi dut, 1822 auzia, eta ekartzen dizut, eta irakurtzen duzu. 150.000 kasu hauetatik, 18.000 kasuetan alargunak protagonistak dira. Hori da, 12% kasuan. Orduan, emakume isilak ez direla esan dezakegu, eta askotan borrokalari bezala aurkitzen ditugu, ez? Beraien eskubide patrimonialengatik, eremu profesional femeninoen defentsan ere, hori ikusiko dugu gero, edo beraien ogore eta izen onaren defentsan. Orduan, nola ikus dezakegu, nahiz eta ideala bat izan, izaerak askotan talka egiten zuela ideal horrekin, ez? Ezarri nahi zen ideal horrekin. Kasu honetan hemen daukazuten, Nafarroko emakumeak hizketan, eskubikoa, zuek ere eskubian ikusten duzute, bai ez, ezkerrean ikusten duzute, nik eskubikoa. Ezkerrekoa, nire ezkerrekoa, eskubikoa. Zuen eskubikoa emakume ezkondua da, horregatik ja estaltzen du burua, ezkongabe burua estaligabe eramaten bazuten, behin ezkondutak, harreman sexualak izaten zituztenez, ez ziren horren garbiak, gizaren begietara, eta horregatik estali behar zituzten beraien buruak. Eta guztiz ere hemen Euskal Herrian tokatuen kontu hau izan zen emakumeentzat askotan ere estatus kontu bat, eta askotan etortzen zirenean gero Espainiako bisitadoreak, Elizanen bisitadoreak, eskandalizatzen ziren horrelako tokatu hauekin, ez? Peniforme edo korniforme ditzen zizkioten, eta geroz eta, ziren geroz eta altuagoak eta konplexuagoak. Orduan, beraientza zen, estatus kontu bat. Eta besteak, ez dira mojak, baizik eta emakume alargunak. Ze mojek berez hartzen dute alargunen jantzkera hori. Daudelako kristorengatik lutuan. Hori da arrazoia. Horiek dira bi emakume, Nafarroko bi emakume alargun. Orduan, esan dakoa, ideala bat izan arren, beste alde, realitatea da ez direla horren apalak, ez? Zertan oinarritzen zen Nafar emakumeen indar hori? Bai, hori, zergatik ez, nolatan ideal bat inposatzen ari den momentu honetan, 16. mende honetan, nolatan ez dute bat egiten ideal horrekin, ez, emakume askok. Lehenengo esatea, gerra ostearen garrantzia, kontestu horretan gaude, konkista baten kontestu horretan, eta konkistaren ondoren, eta ondorioz, alargun pilo bat, ez, geldituko dira. Eta alarguntasuna, nahiz eta emakume batentzat oso gogorra izan, adibidez, Maria Urdindeikerrearen testigantza Etxaurin, berak esaten zuen, que es pobre y vive mendigando y pide por amor de Dios, ez? Oso gogorra zen senarra galtzea, baina bestetik ere, gizonezkoak gerra egitera deratzen ziren bitartean, etxean gelditzen zirenak
lurrak zaintzen, seme-alabak zaintzen eta erabakiak zaintzen emakumeak ziren. Eta horietako asko alargun gelditu ziren, ez? Orduan, nolabaiteko ere, bakardade horrek, naiz eta bakardade oso gogorra izan, baina aukera eman ziren ere erabakitzeko. Orduan, bueno, hori litzateke lehenengo arrazoia, ez? Bakardade horrek eman ziren, hobe hartu zituen, hobeto esan da, erabakiak hartzera eta autonomoagoak izatera, ez? Hori zen alargautasunaren lehenengo ezaugarria. Bestetik, gaitasun hau edo jabetza hau behin-behinekoa da, ez da betirakoa, ez? Eskubide hori ematen zaio alargunari, baldin eta alargun mantentzen baldin bada. Hau da, bigarren aldiz eskontzen baldin bada, usufruktu hori galtzen du. Hau egiten zen nolabait alarguna babesteko, hau da, berak ondareak izateko, aurrera egiteko, baina batez ere familiaren batasunaren alde. Badakigu dakizuten bezala, eta hori horren da 2 urte 2019an horri buruz hain zuzen ere hitz egin genuen, gure sistema tronkala da, orduan batez ere sistemak babestu nahi duena da baserria. Ez da horren garrantzitsua pertsona, individua, baizik eta baserria, ez? Orduan horrekin sistemak zer nahi zuen, alarguna etxean gelditzea, bere dotea edo eskontzaria eta ondareak ez eramatea bigarren eskontza batetara barkatu, baizik eta gelditzea etxean, baserrian, ez? Orduan, ondasunaren barkatu eta familiaren batasun hori nahi zuten, eta emakumea gelditzea etxean, seme-alabak zaintzen baldin bazeuden, eta baserri hori indartzen. Sistema honek arazo asko ekartzen zituen. Adibidez, barne arazo familiarrak ziren, batez ere. Bere benetazko, senarraren benetazko oinordekoek ikusten zuten alargunean arazo bat. Ze alarguna hil arte edo berriro eskondu arte ez zuten eskuratuko ondare hori. Orduan askotan ama bihurtzen zen etxai batetan, ez? Semea edo alaba oinordeko izanen zen hori, ama hil arte ez zuen eskuratuko bere ondareak. Eta bestetik, naiz eta familiaren batasunaren alde egiten zuen, beste atetik ere bihurtzen zuen, emakumea bihurtzen zen, señora y mayora del hogar, horrela gertzen zen gainera. Horrek ematen zion bere seme-alaben gaineko boterea. Berak amak erabakitzen zuen nola kudeatu ondarea, nola kudeatu etxea, baita ere norekin eskondu seme-alabak, nori izendatu oinordeko, eta bar, ez? Horrek usufruktuak ematen zion emakumeari nolabaiteko boterea. Adibidez, 16. mendeko idazle batek esaten zuen: dejad que os recuerde que ahora sois una mujer libre, una viuda, que tenéis plenos poderes como cualquier señor del país sobre la tierra de vuestro marido, y por lo tanto sois señora de todo y todo poseéis, y no os convertiréis más en una sierva. Ez eskontza emakumearentzat esklabutza bezala eta alarguntasuna askatasun bezala, ez? Eta usufruktuarekin batera, ere existitzen zen emakumearen eskonsaria edo dotea, hau Europa mailan existitzen den figura bat da. Garrantzitsua zen eskonsaria, ze emakumeari ere nolabaiteko babesa ematen zion, bere zahartzaroan, osearen kontra, edo bigarren eskontza batetan. Askotan alarguna gaztea baldin bazen, erabakitzen zuen usufruktuari uko egitea, eta bere ordainsari hori, dote hori eskuratu, berreskuratu, eta bigarren eskontza batetara eraman. Usufruktuarekin ez bezala, kasu honetan dotea baizen emakumearen jabetza. Eta gainera egunean. Eta emakumeek Nafarroan zeukaten gaitasuna dote hori kudeatzeko, Europako beste lurralde batzuetan baino handiagoa zen. Adibidez, Frantzian edo Italian emakume bat berriro eskontzen baldin bazen, dote hori zati bat, Italian ari esan bazion zati bat bere senarraren familiari. Edo Frantzian, adibidez, berriro ere eskontzen baldin bazen, eta bigarren eskontza horretan seme-alabak ere berriro baldin bazituen, dotearen zati bat eman barzizkion lehenengo eskontzako seme-alabei, ez? Horrelako kontuak gertatzen ziren, baita ere gaztelan. Hemen Nafarroan ez, Nafarroaren jurisdikzioaren arabera, hor esaten zen, kudeak eta gaitasuna
guztiz eta guztia zela emakumearena. Are gehiago, esaten zen, eskonduta zegoen bitartean, senarrak gaizki kudeatu baldin badu dote hori, eta ondare horiek galdu badira, izan zintezkela etxe bat, lurra edo dirua, alargun gelditzen denean emakume hori, senarraren familiak itzuli bardio dote hori beste ondasun batzuen bidez. Orduan, horrek ere berriro ere, gaitasun hori, ondare horiek edo diru hori kudeatzeko, autonomia ematen ziren emakumei. Bai? Orduan, hori litzateke, ez? Horregatik askotan, ez ditugu ikusten Nafarroko emakumeak horren apalak ideal honen aurrean, ez dituztelako beraien tresnak ere, ez? Aurre egiteko. Zein jarrera hartu zuen estatuak emakume horien kontra? Bai, noski, karo, esan dugu ideal bat zegoela eta garrantzitsua zela ideal hori mantentzea, estatu moderno horren edo sistema hori mantentzeko. Claro, ideal horrekin apurtzen zutenek zigorra jasotzen zuten. Eta normalean, lehenengo bazterketaren bidez eta gero zigorraren bidez, ez? Erasoak, estatuak eta instituzioek emakumeak erasotu zituzten eremu ezberdinetan. Lehenengoa ez baimendutako jokabide sexualen kontrako erasoak izan ziren. Bai adulterioa, prostituzioa, horrelako jarrerak oso zigortuak izan ziren. Berriro hemen, historiografia androzentrikoak utzi dizkigun ondareak, ez? Edo nola markatzen digun gure pentsamenduan. Ze 16. mendean pentsatzen dugunean, normalean orokorrean pentsatzen da, ilustrazioaren mendea, berpizkundearen mendea deitu izan zaio, ez? Baina guretzat, emakumeentzat ezen berpizkunde mende bat izan, ez? Joan Kelly historialariak deitzen dio errenazimenduaren kastitatea, bai? O kastitatearen errenazimendua, hobeto esan da. Oso gogorra izan zelako emakumeentzat, batez ere jokabide sexualak, o ezbaimendutako jokabide sexualak oso zigortuak izan zirelako. Adibide bat ekarri dizuet, Kiteriaren adibidea. Hau zen, Lizarrako alargun bat. Eta, maitemindu zen Domingo de Rekainekin. Baina Lizarra guztiak ezagutzen zuen haien arteko harremana. Gauean ikusten zutelako Domingo teilatuz teilatu, bere etxetik alde egiten Kiteriaren etxeraino. Baina Domingo ezkonduta zegoen. Orduan, Kiteria eta Domingo saiatu ziren Domingoren emaztea erailtzen. Domingo joan zen Logroñoraino polbos de Soliman pozoi baten bila, saiatu ziren, ez zuten lortu, baina zen izan zen gizartearen, komunitatearen jarrera, ez? Esatea erruduna Kiteria zela, eta Domingo biktima bat baino ez dela, ez? Kiteriari buruz esaten zuten que es una hechicera y que tiene embelesado al dicho Domingo de Recain y le ha dado a comer sesos de asno y de la sangre de su persona que se sacó del dedo del corazón, para que el dicho Domingo la quisiese más. Hau da, Kiteria sorgin bat zela, eta hainbat bideen bidez, etxizatu zuela Domingo, eta Domingo biktima bat baino ez zela, ez? Hori zen, gizartearen edo komunitatearen jarrera gertakari horren aurrean. Zer egiten zuten emakume hauekin, zigortu, baina zigorra izan behar zuen publikoa. Eredugarri izateko beste emakume batzuentzat. Grabatu hau, hemen ikusten duzuten grabatu hau, mujer azotada en Estella du izena, naiz eta hemen ekartzen dizuetan sententzia ez izan Lizarrakoa, Iruñekoa da. Baina, pentsa Catalina esaten duen horretan, Kiteria esaten duela, eta listo, ze oso antzekoak ziren. Eta esaten dute, fallamos, atentos los autos y méritos del proceso y lo que de él resulta, que debemos de condenar y condenamos a la dicha Catalina González a que sea sacada de la prisión en que está, sea traída y llevada por las calles acostumbradas de esta ciudad con son de trompetas y voz de pregonero, que publique sus delitos a caballo en una bestia de basto, desnuda de la cintura arriba y puesta una coroza, un capirote en su cabeza, y le sean dados 100 azotes y más le condenamos en 6 años de destierro de este reino, y lo salga a cumplir dentro de 6 días de la pronunciada de esta sentencia y no lo antes o pena de doblado de destierro.
Aurkitu izan ditut horrelako ere epaiketak nun erabakia den, naiz eta gartzelan egon Iruñan, esaten dute, que cumpla la condena en su pueblo, hau da. Ez eraman dezatela bere herrira, zehan ezagutzen dute, eta paseatuko dute kaleetatik, eta han ezagutzen dituzten beste emakume horiek ikusiko dute, zer gertatzen den ideal horrekin, edo emakume ona ezaren horietan, ez? Erasoa izanen da jokabide sexualen kontra, baimendutako ez jokabide sexualen kontra, eta eremu publikoetatik eremu publikoaren kontra, hau da, emakumeak momentu honetan ditugun esparru txiki horietatik kanporatuak izanen gara. Baiz, gure lehentasuna izan behar baldin badu zaintza eta amatasuna, orduan horren kontrako eraso bat ere emanen da, eremu publiko horren kontrako erasoa. Oso esanguratsua da, adibidez, emakumeen tradizioz, emakumeen eskuetan egondako ofizioen kontrako eraso hori, ez? Irudian, hor agertzen zaizuen irudi horretan, Ama Virginiaren jaiotzan, ikusten duzuten nola figura guztiak femeninoak diren. Ze normalean emaginak, sendatzaileak, normalean emakumeak ziren. Hau da, tradizioz, herriko sendagilea edo emagina jasotzen zuen ezagutza hori bere amarengandik edo amonarengatik edo izebaren batengatik, hau da, familian jasotako ezagutza hori zen, inguruko landareak ezagutzen zituztela, hau da, naturarekin harreman hori zutelako, eta, bueno, ahoz transmititzen zen ezagutza bat zelako. 16. mendean, unibertsitatea sortzen dira, eta tradizionalak ziren ezagutza horietan, nolabait, gizonak sartuko dira eta bihurtuko dute ezagutza hori zerbait akademikoa. Garai honetan emakume hori ezaigu baimentzen heziketa ofizialik jasotzea orokorrean, ez? Orduan, sendagile edo zirujau titulorik gabe lan eginen dute sendagile eta emagin hauek. Eta herrietara iristen direnean zirujau eta mediku tituladun hauek esanen dute emakume horiek kompetentzia desleala egiten dietela, gutxiago kobratzen dutelako eta ez dutelako titulazio horik, ez? Hemen adibide bat, zer gertatzen da, violentzia obstetikoari buruz hitz egiten dugunean, hemen adibide bat, ez da, gizon bat, mediku bat, erditzen laguntzen ari dio emakumeari, baina maindire bat jartzen du, eta lotzen du, eta bere emakumearen sabelaren gainetik jartzen du, ze ez da morala edo kristaua emakume baten alua ikustea, eta orduan dena egiten dut aktuaren bidez. Hau da, naturala zen hori, emakume gure gorputzaren gaineko ezagutza hori genuen esparru horretan, gizonezkoak sartuko dira eta kanporatuak izanen gara. Askotan, sorrinkeriaren salaketen bidez. Ez daukagu denborarik horri buruz hitz egiteko, baina ez da kasualitatea 16. mendean izatea ematea sorginkeriaren eiza, adibidez. Ikusiko bagenitu zeintzuk diren sorginkeriarengatik salatuak izan ziren emakumeen perfila, ohartuko ginateke askotan zirela hori batez ere emakumeak hasteko, eta idealarekin bat egiten ez zuten emakumeak zirela, ez? Eta eremu publiko horretatik, edo eremu publiko horren kontrako eraso horretan ere, gremioek ere asko egin zuten. Garai honetan 16. mendean gremioek debekatuko digute emakume hori gremiodun izatea. Hau da, ofizioetan agremiatuak izatea, eta hori heziketa jasotzea eta titulazioa jasotzea. Badakigu Erdi Aroan emakumeak igeltxeroak zirela, zapatariak zirela, 16. mende honetan eraso bat emanen da guzti horren kontra, behar horrengatik, esan dizuedan, behar horrengatik emakumeak ama izatea, eta bar, ez? Orduan hor polita da ere, ez daukar gaur denborari, baina Nafarroko Alargunek adibidez erresistentzia potente bat egin zuten honen kontra, eta auzitegietan 100 prozesu ditugu, nun Alargunek egiten duten borroka gremioen kontra, beraien eskubidea defendatuz, dendak edukitzeko eta ofizio horiek mantentzeko. Eta azkenik, beste erasoa estatuaren erantzuna izanen da ere,
aipatu dugun Nafarroko emakumeen egoera berezi hori, non beraien eta gizonen senarren ondarea kudeatzeko gaitasun hori zeukaten, hori ere erasotuko dute. Batez ere aitzakiarekin eskubidea lotuko dute jokabide sexualarekin. Hau da, adibidez, alargun usufruktua edukitzeko esan dizuet, uko egin behar zion emakumeak bigarren eskontza bati. Baina esaten zen ere, alargun ona izan behar zuela. Eta, karo, alargun on hori egiten zuen, oso egiten zion, emakume ideal horren ezaugarriei. Hau da, emakume batek ezin zituen harreman sexualak eduki, ezin zen alargun iztun bat izan, ondarea ongi kudeatu behar zuen, bere seme-alabak ongi zaindu behar zituen, eta noski sorgina baldin bazen ere, ondasun horiek edo ondare horiek galtzen zituen. Orduan askotan, oinordekoek eginen dutena da horrelako salaketak egin alargunen kontra. Hori, nire ama alarguna da, baina harreman sexualetan dago ez dakit norekin. Edo ez da mezara joaten igandero, edo ez ditu ongi zaintzen nire anai arreba txikiak, edo iztunegia da, edo sorgina da. Askotan ere, sorginkeri salaketak horretarako erabiltzen ziren. Orduan hori litzateke estatuaren erantzuna. Beste galdera bat, zure liburuki laura dituzu eta 1926 urtien eta ondorengo urteetan emakumeen gertara batzuk aipatzen dituzun zen izentzin gertara horiek? Bai, liburuan egiten dudana da, esate dut horregatik entsaio moduko bada, zen nahi dudana azaldu da emakumeen historia errepikatzen dela. Askotan uste dugu, orain arte iritsi garela modu lineal batetan, eta joan garela eskubide gutxi izatetik hobeto egotera. Bueno, 16. mendean ikusten duzuten bezala ez da hori gertatzen. Kasu askotan eta puntu askotan hobeto geunden erdiaroan 16. mendean baino. Ez, edo paleolitikoan, neolitikoan baino, ez? Atzera aurrerako pausuak ematen dira. Batez ere, momentu batzuetan patriarkatuaren kontraeraso bat datorrelako, ez? Konkistaren eskutik patriarkatuaren eraso bat etorri zen bezala, naiz eta Europa mailan gertatzen den gauza komun bat izan, berdin gertatzen da ere 1926 eta altxamendu militarraren eta frankismoaren kontestu horretan. 400 urte aurrera egiten ditugu, baina adibidea da ikusteko nola errepikatzen den historia, ez? Badakigu Bigarren Errepublikarekin hainbat lorpen etorri zirela emakumeen egoerarentzat Espainiako estatuan, sufragisten garaietik, 19. mendetik, baina, Bigarren Errepublikan bozka eskubidea eskuratzen dugu, badakigu, hezkuntzan ere aurrera pausoak eman ziren, bai hezkuntza basikoan, baina baita ere unibertsitatean badakigu sarrera izan zutela emakume askok garai honetan. Politika mailan ere, niri, iruditzen zait oso aipatu behar dela, adibidez, asko gustatzen zaidan figura bat Federica Monseni, gizute izan zela lehenengo ministra, Espainiako lehenengo ministra historian, eta, adibidez, berak abortuaren legea, prostitutentzako etxeak, aurrentzako jantokiak, nahiz eta oso denbora gutxi egon zen ministeritzan, baina hainbat kontu impultsatu nahi izan zituen. Federica Monseni anarkista. Dolores Ibarruri adibidez ere egon zen senatuan lehen aldiz garai honetan, bere emakume antifascisten buru zena, eta lan munduan noski ere aurrera pausuak eman ziren. Emakumeek hainbat eremuetan edo aurrera pausuak eman zituen eta zituzten, eta hori etxetik geroz eta gehiago atera ziren. Eta esaten duenean lan munduan noski ez dut esaten ari emakumeek lan egin ez dugunik etxean lan asko egiten genuen, baina esaten duen soldatapeko lan mundu horretan, ez? Aurrera pausoak ere eman ziren. Zer gertatzen da guda garaian, ez? Esaten nuen patriarkatuaren kontraeraso hori nola ematen den. Badakigu lehenengo urteetan, adibidez, Errepublikako bandoan, emakume ezkertiarren aldetik, milizianak egon zirela, eta batez ere 36 eta 37 urte hasierara arte,
emakume askok borrokaren lehen lerroa hartu zutela eta hor egon zirela gizonen alboan borrokan, ez? Militianak izan ziren horiek. Baina zer gertatzen da 37. urtetik aurrera? Berehala hasten dela diskurtsoa, esanez hori ez dela emakumeen lekua, bai? Eta ikusten dugu nola emakumearen irudia aldatzen dijoan. Adibidez, hau da komunisten kartel bat, eta ikusten dugu nola gizona den gudaria eta emakumea ondoan agertzen den laguntza moduan. Bai? Ez hainbeste borrokalari miliziana moduan, baizik eta laguntza lan horietan. Beste honetan, ofensiba para Euskadi, berdin, ez? Gizonezkoak dira gudariak eta emakumea da abisua ematen duen. Hau da, emakumearen figura laguntza moduan, abisu moduan, baina ez borrokan. Bai? Eta bai, nazionalen bandoan, baina baita ere errepublikako bandoan, hasiko dira esaten, lehen lerroan ematen diren gaixotasun horiek, batez ere transmisio sexualeko gaixotasun horien errudun milizianak direla. Eta milizianak berez prostitutak direla, eta ez direla borrokalariak, baizik eta prostitutak, eta beraz, ez dutela bakarrik gaitzak ekartzen dituztela. Hemen irudi honetan, ez? Adibidez garai horretako kartel batetan. Las enfermedades venéreas amenazan tu salud, prevente contra ellas, ez? Eta gaixotasunaren irudia, heriotzaren irudia emakume bat da, ez? Gu gara horren errudun. Orduan, 37tik aurrera diskurtsoa, emakumeei emanen zaigun diskurtsoa aldatzen dijoa, ez? Lehen lerrora borrokara. Baina, hasiko dira berehala kezkak, ezkerraldekoen eta errepublikanoen bandoen artean, gizonen artean, esanez, zer gertatuko da, gerra bukatzen denean, zer gertatuko da nire lanpostuarekin. Emakumeek kendu didate nire lanpostua eta zer gertatuko da nire lanpostuarekin. Orduan, adibide bat da, Dolores Ibarruriren diskurtso bat, garaian egindako diskurtso bat, gizonezkoei, errepublikaren bandoko gizonezkoei zuzenduta eta esaten ziena. Lasai egon, seguda amaitzen denean, jakinen dugu guk emakumeak gure lekua zein den eta itzuliko gara etxera zuen zaintzara. Esaten die gizonezkoei. Nik beti ere, eta propaganda pixka bat egitearen, CNT-ko Mujeres Libresen diskurtsoa nik uste dut pena merezi duela, oso bestelakoa izan zelako. Montxeni aipatu dizuedan bezala, Mujeres Libres ere aipatu nahi dizuet, ze aurretik egin zuten lana, ez bakarrik 30ko hamarkadan, baina baita ere 20. eta hamarkadetan emakumeen defentsan egin zuten lana, oso niretzat oso azpimarragarria da. Zer gertatzen dago da ostean, ez? Esan dugu, eta ikusi dugu diskurtso matxista transversala dela, bai ezker, bai eskubian, baina gu da ostean noski oso gogorra izan zen, ez? Eman zen, hasi zen, ezagutu demena, como reeducación de rojas, ez? Ikusteko paraleloki gauza antzekoa izan zelako, Lizarrako emakume horren grabatua, 16. mendekoa, non zigortzen zuten eta bere zigorra eredugarri izan behar zuen, kastigo publiko esaten zitzaion horri, nola zer gertatu zen guda ostean, guda amaitutako urrengo egunetan, errepublikaren bandoan, batzutan ez da bandoan ere, ez? Baina familiarrak izateagatik, nire amonak kontatzen zidan, etxarriaren zen, ezagutzen zituela neskatu batzu, 14-15 urtekoak, eta beraien senide bat nazionalista omen zela, eta orduan hau egin zieten. Egia moztu, feminitatearen isla hori edo moztu, eta pasiatu kaleetatik esanez, zirela puta batzuk, horriak zirela, eta gainera baten zieten aceite de recino, eta hori hartu ondoren asko kaka egiten zuten gainean, eta orduan humilazioa bikoitza zen. Badakigu gerretan, gudetan, emakumeen kontrako violentzia bikoitza dela, ez? Ze violentzia, ohiko violentziaz gain,
Askotan ere gainera violentzia sexuala jasotzen dugu. Askotan emakume hauek bortxatuak izaten ziren. Orduan, errepikatzen ziren mekanismo hauek, ez? Lotxa publikoaren mekanismo hori, paseatzearen. Eta Pilar Primo de Riverak oso argi zeukan zer gertatu behar zen, ez? Espainian, frankismoaren garaiko Espainia horretan, ez? Berarentzat errepublika garaia atzera pausu bat izan zen emakumeentzat eta gizartearentzat, eta gizarte ordena berriro inposatzeko eta bake kristau hori inposatzeko, berak argi zuen nola egin behar zen, ez? Esaten zuen, que gracias a Falange las mujeres van a ser más limpias, los niños más sanos, los pueblos más alegres y las casas más claras. Todos los días deberíamos de dar gracias a Dios por habernos privado a la mayoría de las mujeres del don de la palabra, porque si lo tuviéramos, quién sabe si caeríamos en la vanidad de exhibirlo en las plazas. Las mujeres nunca descubren nada, les falta el talento creador reservado por Dios para inteligencias varoniles. La vida de toda mujer, a pesar de cuanto ella quiera simular o disimular, no es más que un eterno deseo de encontrar a quien someterse. Bai? Orduan, berak eginen duena da, sekzion femenina falangenen bidez, berreskuratuko du batez ere Ama Virginiaren figura hori, eta ideal horretan ezituko dituzte emakumeak. Esatea ere, frankismoarekin Espainian gertatzen dela patriarkatuaren kontraeraso hau emakumeen kontra, baina Europan eta Estatu Batuetan bigarren mundu gerraren ondoren ere hau ematen dela. Ez? Badakizute berrogeita hamarkadako Estatu Batuetako emakumeen irudi tipiko hori, ez? Etxean gelditzen zen emakumea eta bere bete behar nagusia zela eta bere zoriontasuna zela senarra zaintzea. Eta hor atzera pausu bat ikusten da aurreko, gerra aurreko, gure kasuan gerra zibila, baina bigarren mundu gerra Europa eta mundu mailan, atzera pausu bat emakumeen egoerarekiko, ez? Ja bukatzeko, adibide bat, 1993 urtean, Sección de Femina de Falangek argitaratutako Manual de la Buena Esposa. Beste hitzaldi batzuk eman izan ditudanean, herri batzuetan, emakume batzuk oraindik gogoratzen dute liburu hau, ze hainbat eskoletan erabiltzen zen neskatoak adoktrinatzeko, hezitzeko. Eta manual honek jasotzen zituen emakume on baten bete beharrak. Eta hainbat aholku ematen zituen. Una buena esposa siempre sabe cuál es su lugar. ¿Es? Eta hainbat aholku. Ten lista la cena. Planea con tiempo una deliciosa cena para su llegada. Luz hermosa. Descansa 5 minutos antes de su llegada para que te encuentre fresca y reluciente. Haunik praktikatzen dut adibidez. Etxean. Sé dulce e interesante. Una de tus obligaciones es distraerlo, ¿no? Su aburrido día de trabajo quizás necesite mejorar. Tú debes hacer todo lo posible por hacerlo. Arregla tu casa, debe lucir impecable. Hazlo sentir en el paraíso. Hau da, soberanoren, ikusi duzute soberanoren iragarki hori, 50 hamarkadako aumenta edo 60koa. Eta hori ez, le recibe con las zapatillas de casa y el soberano, pues, a berdin. Después de todo, cuidar de su comodidad te brindará una enorme satisfacción personal. Hau da, emakumeok ez daukagu berezko zoriontasunik, ez balimada gizonen zoriontasunaren bidez. Prepara a los niños, son sus pequeños tesoros y él los querrá ver relucientes, bai? Musutxoa emateko ohera joan aurretik eta listo. Minimiza el ruido a la hora de su llegada. Piensa en todo el ruido que él ha tenido que soportar durante su pesado día de oficina. Procura verte feliz. Ez du inporta nola sentitzen zaren, baina zu irripar egin. Garai horretan hasiko ziren dorazetan eta horrelako gauzak ez, ematen emakumei. Ponte en sus zapatos, no te quejes si llega tarde, si va a divertirse sin ti o si no llegan toda la noche. Trata de entender su mundo de compromisos. Y no te quejes, no los satures con problemas insignificantes, porque cualquier problema tuyo es un pequeño detalle comparado con lo que él tuvo que pasar. Bueno, pues hau litzateke onarte hori prestatutako litzaldia.